dakizu zehazki noiz. Ez dakizu zehazki nola. Baina bapatean, korapilo bat jaiotzen zaio soka lauari. Korapilo bat soka lauari. Elkarrekin zioazen bi herritar, korapiloaren alde banatan suertatzen dira. Ez dakite seguro zergatik. Ez dakite zerk bultzatuta, baina inertziak sokari tiratzera daramatza. Batak ezkerrera, besteak eskubira. Tira eta tira. Eta nahigabean, korapiloa estutzen ari dira. Tira eta tira, norbera bere eskuei begira. Badirudi, dagoeneko ez dagoela atzera bueltarik. Ez dagoela korapiloa askatzerik. Baina goiz batez, pauso bat aurrera emanda esnatzen dira biak. Eta bata bestea baino pauso luzeagoz bada ere, elkarren gana hurbiltzen hasten dira. Urratxez urrats, topo egiten duten arte. Lehenengo aldiz, erakusten dizkiote elkarri esku zaurituak. Eta lehenengo aldiz, begiratzen elkarri eskuok. Eta bapatean, lurrera jausten da soka. Eta sokarekin, korapiloa.